Ni Ander Egiazu naiz, Indesako zuzendari orokor berria, eta natorri gara gure euskara sustatzeko dauzkagun euskara planari buruz hitz egiteko eta esperientziei buruz hitz egiteko, eta gero beste enpresetatik eta ikasteko ere, eta dauden programa berriak sustapen hau laguntzeko, ez. Ni Gaizka Gonzalez Matako naiz, RPK lantegitik nator eta bere euskara batzordean nago sartuta. Orduan, Lanabesen sartu gara, euskara batzorde bat sortu genolako eta euskara plan bat martxan jarri nahi genuelako, eta Lanabesek asko lagundu gaitu plan hori martxan jarri eta gero helburuak eta lortzeko ekintzak eginez.